Kaixo, bideogida honetan, Ditxkomp herritarren gaitasun digitalari buruzko markoaren lehenengo esparruari buruz arituko gara. Lehenengo esparrunek bere izena informazioa eta datuen alfabetizazioa da. Eta bere xedea, informazio digitala identifikatzea, bilatzea, berreskuratzea, metatzea, antolatzea eta aztertzea da. Beti ere, garrantzia eta helburuaren arabera. Bai, esparru honek hiru gaitasun digital ditu, hemen dituzue, bai? Hirurak. Goazen lehenengoarekin, nun lehenengoa dan datu, informazio eta eduki digitalak miatu, bilatu eta iragaztea. Bai, hori da gaitasun honen definizioa. Eta honen xedea, gaitasun honen xedea izango litzeke informazio beharrak artikulatu eta gero, inguru digitaletan datu, informazio eta edukiak bilatzea. Baitere, behin bilatu ezkeoz, beraiek eskuratzea eta beraien artean navigatzea. Orduan, gaitasun honi buruz, ba, pixkat hausnartzeko edo hemen esango dizkizuet lau galdera, lau adibide, nun adibide hauek balioko diguten baitere ikaslearen ebaluazioa burutzeko. Orduan, gaitasun honi buruz ari garenean, bat, baldakit bilatzaile desberdinek emaitza desberdinak eman ditzaketela faktore komertzialek eraginda, galdera importantea. Bi, baldakit zer hitz erabili hartu duan azkar aurkitzeko, ez soilik interneten, baizik eta dokumentuen barruan ere bai. Hirugarrena, bilatzaile bat erabiltzen dudanean haren ezaugarri harreratuak aprobetxatu alditzaket. Eta azkenik, baldakit nola aurkitu aurretik bisitatuta dudan webgune bat. Hau askotan gertatzen baizait, webgune bat bisitatu eta gero ezin izatea bertarako atzipena. Bai, hau izango litzeke lehenengo kompetentzie, goazen bigarren kompetentzie, nun bere izena dan datu, informazio eta eduki digitalak ebaluatzea. Kaso honetan, gaitasun honen xedea izango litzeke, ba, datu, informazio eta eduki digitalen iturrien sinisgarritasuna eta fidagarritasuna aztertzea, bai? Konparatzea beste iturriekin eta kritikoki ebaluatzea. Kontarako, gaitasunetarako baitere, izango diteu hainbat hausnarketarako adibide, eta bat izan daiteke, importantea, ea gai otena izen sustaturiko edukiak, hau da iragarkiak, edo interneten bidez jasotzen edo topatzen ditudanak bereiztea. Bai, ez baita gardine. Beste bat zen daiteke, jakitea nola identifikatu online informazio iturri baten asmoa. Zein da asmoa? Informatzea, eragitea, entretenitzea, saltzea, adibidez. Beste hausnarketarako adibide bat, kritikoki egiaztatzen aldut interneten aurkitzen dudan informazioa, da, fidagarri alda. Eta azkenik, beste galdera bat, baldakit interneteko informazio batzuk faltsuak direla, fake newsak. Vale. Orduan, bigarren gaitasun digitala, honi buruz hariko litzeke, eta goazen hirugarren gaitasun digitalea, gaitasun digital honen izena, datu, informazio eta eduki digitalak kudeatzea da. Eta bertan, inguru digitaletan, ba, datu eta informazio hauek antolatzen baldakit, biltegiratzen, berreskuratzen, bai? Hau da, jasotako eta bildutako informazioaren antolaketari buruz ariko da. Kasunetan baita ere, badituta hainbat hausnarketarako adibide, eta bat izango litzeken, ba, baldakiten biltegiratzeko bitarte desberdinak daudela, barne edo kanpo memoriak, disko gorrak, ez? USB memoriak, memoria txartelak, gure odeia edo lainoa, bai? Gero, baldakit eduki digitalak antolatzen, eduki digitalak, adibidez, dokumentuak, irudiak, bideoak, karpetetan edo etiketa bidez. Gero, beraiek beranduxego aurkitzeko. Beste galdera bat, baldakit fitxategiak nola mugitu eta kopiatu karpeta o gailu arten, edo lainoa baita ere. Bai, badakit. Eta azkenik, baldakit nola kudeatu datuak informatika programak erabiliz, adibidez, elkatu edo iragazi edo
Bai? Orduan hemen ikuste zuela, lehenengo esparruntan, hiru gaitasun digital diteula, eta bertan dituzue hainbat bideo, hainbat markatu hausnarketarako adibideak.